gaurko azken mai edo solasaldiari, gero harin lehiaketa dator eta entrenamendua egiten nahi gea, ikustezu, Gure harin ari gara, kasu honetan, oraingo honetan, industriaren lehiakortasunerako ardatz horixe jarri diogu, adimen artifiziala eta pertsonen ongizatea. Bueno, ikusten duzuenez, egunean zehar, goizan zehar, osatzen ari gara ikuspegia. Leire Madariaga, eraldaketa digitalaren eta ekintzailetzaren zuzendaria, Eusko Jaurlaritzan zurekin hasiko naiz, Leire, pixkat, industriaren lehiakortasunerako ardatz, horixe delako hain justu ere, zure eginkizunetako bat, eta horixe galdetu nahi dizut hasteko, nola dabiltzan Euskal Enpresak digitalizazio prozesu honetan, ze adimen artifizialaren zorua, nolabait esatearren, digitalizazioa da, ez da? Bai, bueno, hasteko bai Euskarari eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta zer gure duzu jakin, zelan dago zen enpresak, gure aldetik. A ber, hasteko indikadore bat daukagu Europa mailan, DESI ez dakit ezagutzen duzun edo ez, eta hor, azkenengo DESIa 2020an egin zena, 7. lekuan gaude Europa 28 mailan, ze ondino erresuma batua barruan zegoen, ezta? Orduan, bueno, nik uste dut indikadoreak beti ez dira txarrak edo onak, baina bakarrik jakitzeko non gauden. Eta gero, enpresaldetik, kafean egon gara berba egiten hori buruz, gure termometroa programak eta zerbitzuak direz. Eta adibidez, pasadan urtean, 2021an, 2000 proiektu aurkeztu ziren, ESPRI programetan eta zerbitzuetan, eta urtean zehar, 172 handitu genuen aurrekontua. Orduan, bueno, egia da, pasadan urtean, urte oso ona zela, aurten 21,6 milioi euro dauzkagu, eraldaketa digitalerako, 14 iniziatiba dauzkagu bebai, eta 140 handitu dugu aurrekontua, eta, bueno, ondino programak irekita daude, eta ondino bi hilabete falta dira, baina, bueno, programak oso egoera ez da ona, danok dakizue, baina gura programetan egia da gauzak ondo doazela. Orduan, gure ikuspuntutik enpresak proaktiboak direz, Euskadin enpresak gauza asko da biz egiten, egia da mundu mailan gauzak oso arindoa zela, eta bueno, azkar joan behar garela, ezta, baina, bueno, gure datuak onak dira orain arte. Eta estrategia finkatuta dago, beraz hori da egin beharreko bidea, ez da? Bai, bueno, badakizu gobernuetan oso plan zaleak gara, eta orduan gu danetarako daukagu plan bat, Rakelek esan duen moduan RIS 3 plana daukagu, 3 transizioak, eta gero, konkretuki, adimen artifizialeri buruz, 2 plan dauzkagu, alde batetik zientzia, teknologia eta berrikuntza plana 2030, eta gero estrategi bat eraldaketa digitalerako Euskadiko 2025 estrategia daukagu. Eta hor, egia da hor identifikatu zen adimen artifiziala, palanka gisa, zuk esan duzun moduan, enpresen Euskadiko industria lehiakortasuna handiagotzeko eta hobetzeko. Gero sakontuko dugu pixka bat horretan, ze hori nola baliatzen den ere galdetu nahi dute, eta hemen badira adibide zehatz batzuk zehatu nahi ditugunak, ezta? Ezagutu nahi ditugunak. Irati Rodríguez, Jupiko negozio garapenerako arduraduna eta publiko artean ere gainera gomen zure lankidea dago. Hortxe, eskerrik asko. Lehendabizi galdetu nahi dizuet, zer egiten duzuen eta ze zerbitzu mota eskaintzen duzuen? UPI da, adimen artifizialen espezializatutako enpresa bat, eta batipagu lan egite dugu industria arloako. Orduan guk sortu den produktua edo die laguntzaile virtualak, kasu honetan industrian lan egiteuen operadorei gomendiok emateko, eta azkenen behaien egunerokotasuneko lan hoi errazte aldea edo, ez? Orduan UPI bada 2013, duela ja 10 urte iparraldean sortu zen enpresa bat, eta ere baita, hemen gaude nolabait mugaz gaindik
handiko harreman hori erakuste aldea, eta Leire komentadutun bezala ez, nola sortu ginen, nola etorri ginen honea hegoaldea, izan zen bain 4.0 programai esker. Orduan azkenen alde hortatik baita garrantzia ematea, edo bai balion jartzea dauden programa guztik, zte 2018 lehenengo edizion parte hartu genuen, irabazletako batzuk izan ginen, eta orduan izan zen, honek zentzua dauke ez, ez bakarrik iparralden Frantzian ite deun gure lana, bezik eta nola Euskal Herria eta nola beste ekosistema batea pixkat hoi muitu dezakeun. Eta ja ordundiken honea, jungea gure egitura hau edo Euskal Herrian sortzen. Eta horre baita horregatik antorri naiz lankide Romanekin ez, azkenen beha izan da proiektu honen sortzailea, eta pixkat gaurko helburuare baita zen, hitzaite nola dijoan mugazgaindiko harreman hau, eta iparralde egoalde konexio hau ez, orduan zakit. Bai. Ekar. Egunon guztioi, Roma naiz eta iparraldekoa naiz. Hasi nuen ikasten Euskaraz duela 4 urte, uste dut. Upin Euskara beharrezkoa da. Bat ditugu 12 lankide, eta lankide guztiak ikasten dute Euskara Upin. Astero etxeko lanak ditugu, eta urtero azterketak ditugu. Momentu honetan, klaseetan daude, haikan ikasteko Euskara. Upin bi sortzaile gara, eta ezer baino lehen lagunak gara. Eta Upin gure gogoek Upiaren estrategia gidatzen dute. Lan egin egoaldean lan egin nahi izan dugu beti. Baina nola eta noiz. Sprik bere Bind 4.0 programa martxan jarri zuenean, pentsatu genuen gure sortzea dela. Eta lehiatu dugu eta iramatzi dugu. Lehen edizioa zen 2017an. 6 hilabete pasatu ditugu hegoaldean, Bilbon, Gasteiz, Donostian, erakitzeko Euskadi ekonomiaren eguna eta lan egiteko proiektu batean Mondragon kooperatibea batekin, Maier, Gernikan. Orain egunero mugaz gaindikoa, bizi gara, Handaiako muga bakarrik beste ordaintsari bat da guretzat. Eta berbada irratik eran duen bezala, Upi Euskal Herria osoan gure fakturazioa izanen da aurten €1.000.000 eta 12 izanen da hegoaldean. 12 proiektu egin ditugu hegoaldean, enpresa bezala Maier, Debush, Donostian, Schenz Autofren, Iruñean, Garita Automotive, Bilboren ondoan eta batzuk. Eskerrik asko, mila esker. Lankideak azterketa egiten eta zu mintza praktika eta bikain, osake, hoi helaraziko diegu, emaitza eskertua da benetan. Jon Etxeberria, Ikerlaneko zuzendari nagusia zara, eta, bueno, Ikerlan ere pixkat hobeto ezagutu nahi dugu. Konta iguzu, zuen lan esparruak eta zuen ikerketa arloak labur bada ere,
Bai. Laburri zemiko da. Bai. 50 urte izabete ditugu, Mondragon taldean gaz, Ikerlan teknologi zentru bada, momentu enten 400 pertsona inguru gare. Gure lana gehien bada teknologia garatu eta gure ganatu, nolabait unibertsitateekin lanean, gero teknologia horrek enpresetara eramateko. Eta gure aktibidadean 85% Euskal Herriko enpresekin egiten dugu. Teknologia mundu guztitik hartzen dugu, baina gero aplikatzen dugu bertako enpresekin. Artasun mesedez, zure, bai, uste ni nintzela zure mikroak zarata egiten zuen, horrekin osatzen gara. Teknologia ezberdinik egiten dugu, Euskal Herriko Hoi, egunero gertatzen da telebistan. Hola, izaten da. Gehien bat hiru teknologia nagusikin egiten dugu lan, digitalizazioko teknologiekin gutxora 70% da gure aktibidadekoa, eta gero energiakin eta mekatronikaakin. Gureetako, lehen leirek esatzen moduan, enpresetan irautza bat emoten da berazken urtietan, digitalizazioakin lotuta, digitalizazioak gure bizitza aldatu dago eta aldatzen dabil esparru guztietan, zelan harremanak ditugu gure artean, zelan konsumitzen dugun, zelan boiazen oporretan, zelan egiten dugun lan, horreko gutelelana bai, Hau ez da egunero gertatzen. Oin bai. Baina, bueno. Zein genero nazta, emotera bai. Eta esaten otzen moduan, digitalizazioa azkenen gure bizitzak eraldatzen dabil zeharo, eta iraultza hori enpresetan emoten da, eta gaur egun, naiz eta produktu helduak euki enpresa askok, industria marruan, horbe digitalizazioa sartzen dabil, funtzio gehigarriak emonez eta lehiakorrauak egiten enpresak, eta hor gabitz gu, ekosistema berezi honetan, ikuste dut Euskal Herrian aipatzekoa daukogun ekosistema, non unibertsitate eta zentro teknologikoak daukogun teknologian dominioa, administrazioetatik daukogun laguntza, eta industria sendo bat hori, teknologia guzti hori euren ganatzeko eta merkatuan jartzeko. Partaidetza horren eta ekosistema horren baitan ekarpena egiteko esaten zenuen bezala, maila guztietan teknologiak aldatu ditu gure bizitzak, zer esanik ez, enpresen lehiakortasunaren esparruan. Orai NLP teknologia, hori da gurekin den Josu Astiriak, enpresako koordinatzaileak, berehala azalduko diguzuna. Esaiguzu zertan eta nola erabiltzen den adimen artifiziala barkatu. Bueno, orai Eluiar Fundazioaren apustu berri eta estrategiko bada. Ia da adimen artifizialen alorrean daramagula lanean 20 urte, baina adimen artifizialaren olatu honi indartsu heltzeko eta apustua berritzeko orai sortu dugu. Adimen artifizialean esan daiteke labur bilduz, hiru esparru nagusi daudela, batetik irudiaren tratamendua, bestetik robotika eta arrazonamenduarekin lotutakoa, eta hirugarrena da hizkuntzaren prozesamendu automatikoa. Hau da, hizkuntza ulertu eta sortzeko eta prozesu horiek automatizatzeko teknikak erabiltzea. Eta orai alor horretan aritzen da. Adimen artifizialean NLP alorrean, lenguaiaren prozesamendu automatikoan. Eta ze alorretan gabiltzan lanean, bilatzaile neuronaletan, laguntzaile handimendunetan, big data sistemetan, itzulpen automatiko neuronalean, elia.eus orai NLP-ren teknologiak erabiltzen du, hizketaren ezagutzan eta baita ere hizketaren sintesian. Horiek dira nolabait lanean gabiltzan alor nagusiak, eta batez ere azpiegitura bezala hizkuntza eredu neuronalak erabiltzen ditugu. Hizkuntza eredu neuronalek egiten dutena da hizkuntzaren representazio oso xea, korpus eta adibide askorekin hizkuntza nola ulertu eta nola sortzen dugu errepresentatzeko gai dira, eta iraultza hortik etorri da. Orain arte estrategia nolabait gramatikalak eta simbolikoak erabiltzen zirelako, makinei irakasten genien hizkuntza, eta orain berriz adibideetatik eta korpus handietatik ikasten dute, eta kalitatea horregatik igo da inbeste. Hizkuntzarenen, baina baita irudiaren tratamenduan eta beste esparruetan. Horrek volumena eskatzen du. Horrek eskatzen du volumen nahikoa izatea
adibide hoiekin elikatzen eta jarraitzeko, hor, euskara ze posiziotan dago? Zailtasun bat da, desabantaila bat da, nola bit esateko, garapen gehiago eta bizkorrago egiteko, ala nola kudeatzen da hori? Tamaina bai da desabantaila bat. Azkenean datuak, konputazio ahalmena eta datuak funtsezkoak dira. Egia zen konputazio ahalmena sekula ez dugu izango korporazio teknologiko handiek dutena, eta datuetan ere ingelesak edo gaztelaniak gehiago izan dezake. Zer egin dezakegu guk? Hizkuntzan eredu neuronaletan eta olako arkitektura efizienteagoak izan daitezen ikertu. Gure hizkuntzarekin eta hemen inguruan ditugunekin hobeto funtzionatu dezan, eta gainera konputazio ahalmen gutxiago izan dezagun, eta hori gakoa da. Euskararen egoera zein den momentu honetan, nik izango nuke ez dela txarra. Batez ere, ibilbide honetan, Elhuiar, hitz zentroa, Bikontek bezalakoek, ekosistema potente bat sortu dugulako, ez? Eta gero gaur egun baude teknika batzuk, transfer learning deitzen diren teknikak, nolabait, zuk hizkuntza handi batentzat garatu dezun funtzionalidade bat, edo gero entrenamentu datu gutxirekin egokitu dezakezu, eta tresna on bat lortu dezakezu. Eta hori albiste hona da. Autua egin behar da nola nahi ere. Agian beste volumen batzuekin berez autua eginda dator, gure kasuan erabaki behar da zein den. Adimen artifiziala, pertsonen ongizatea, industriaren lehiakortasuna. Zertan, Leire, adimen artifiziala eta enpresen lehiakortasuna. Nun dago, zertan datza momentu honetan, zertan lagun ditzake adimen artifizialak, euskal enpresak eta langileak? Dakizun moduan, Euskadi herrialde industriala da, eta gu gobernutatik beti gabiz esaten eta beti gabiz defenditzen hori ez da. Barne produktu ordinatik, dakizun moduan, ia 25% dator industriatik, kontuan hartzen badugu zerbitzuak bebai 40%, eta horregatik guretzat industriaren lehiakortasuna eta enpresak beharrezkoak direz. Zegaitik guk bultzatzen dugun adimen artifiziala industria lehiakortasun moduan? Nik uste dut enpresa lehiakorragoak ateratzen dira, kalitate enplegu gehiagoa o handiagoa ere sortzen da. Teknologikoki ere enpresa aurreratuagoak direz, eta nik esango nuke bebai lan baldintzak ere hobetzen direla, ez da. Eta gero, produktu eta prozesuan ni ez naiz teknikaria, eta ziur nago Jon eta Josu eta Irati dakitela ni baino beto, baina, guk ikusten dugun programetan, proiektuak ikusten dugun programetan, kalitate sistemak hobetzeko, prozesuaren kontrolak ere hobetzeko, kudeaketa administratiboa, zibersegurtasuna, energia aurreztea, bezeroaren arreta, pila proiektu bat daude, ez bakarrik prozesuak eta produktuak hobeak izateko, baina bebai, eta beste aurreko mailan ere esan da, langileak ere hobeto egoteko bere tokietan, leku tokietan, ez da? Aipatu du, ez dela teknikaria, zeu bai ordea, eta enpresen oso gertu, esango nuke, eskutik egiten dituzuela prozesuak, beraz zuri ere beriziki eskatu nahi dizut, zure ikuspegia zertan lagun dezaken adimen artifizialak. Enpresen lehiakortasuna, eta ez dezaguna ahaztu, pertsonen ongizatea. Nik uste dut, igual batzutan, hobetu ulertzen du adibidea dauko gunean, abideneko konkretua. Gaur hemen Oronan gauz, Galarretan Oronako egoitzan, Orona oso adibide potentea da. Teknologia digitalak eta konkretuki adimen artifiziala eramateko, industriara. Askotan, igogailu bat ikusten dugunean, pentsetan dugu, igogailuak bizitza guztien egon dienez, ez daukola teknologia pila bat dauka igogailu batek, ez? Eta hor erronka eta urteak daramagu Oronakin lanian da, nolabait, hilero teknikaria joaten dira, aszensoriak errebisatzera eta mantenimentu egitera, ez?
hor azkenen teknologia garatzen gabitz, sensore desberdinen bidez igogailuetan datua jasoteko, eta datoren bidez autodiagnostiko bat egiteko eta jakiteko zein den bere egoera. Orduan, teknikaria etorri behar baldin bada, lehenago, etortzeko lehenago, eta atzeratu ahal baldin bada atzeratzeko. Horrek, aurrezpen pila bat ekartzen dozku. Nolabait, igogailu adimentsuak, nolabait, autodiagnostiko gai dienak, eta inkluso aldatu aldaui euren laniteko modua, ikusten baldin bada estropeatzera bezala, adaptatu aldie eta galerazi nolabaiteko lan puntu batzuk, adibidez. Hori adibidez, aintzindarea da orona olako gaietan, 400.000 igogailu baino gehiago da monitorizatuta hemendik, Hernanitik, baina beste enpresa batzuk bai gure inguruan, KAF-ekin lanean gabitz, tren autonomoak edo bakarrik gidatutako trenak garatzeko, ikusi dugu hiri askotan, metrotan, existitzen dira, gidari bariko metroak. Baina hori tranbia batera eramatea, tranbian zeharkatzen da pertsonak, egon biharta sistema batzuk ikusmen artifiziala ikusi alizateko pertsona horrek, eta erabakiak hartzeko tranbiak segurtasun osoa. Azken finean, guk istripua daukogunien, ulertzen dugu pertsona gare, eta gure buruai barkatzea, baina makina batek sortzen baldin badau istripu bat, zenbateraino eskuzabalak izango gara eurekin. Hor dago Googleen kotxeak, adibidez, ordu pila bat egin dituzte, eta istripuren bat euki dabe, pertsona daukaguna baino bastante gutxi hau, baina hori zin dugu onartu. Hor oitzen joan biko gare, eta hor dago, adibidez, bi adibide horrein ikustet oso gertu, bai Beasainen eta bai hemen Hernanin, eta mundu mailako teknologia puntako egiten gabitz. Oso argigarriak adibideak eta oso pertinentea zalantza, ez da? Ze, honen atzean, beti bezala, beste galdera batzuk eta beste erabaki batzuk hartu beharko dira, noraino izango garen eskuzabalak adimen artifizialarekin, adimen artifizialak gure bizitzako parte ia guztietan egiten baldin badu sarrera, ez da? Zuen kasuan, nola ikusten duzu ezertan laguntzen du enpresa eta langileak eta enpresako kideak? Hoi da, azkenen gure laguntzaile virtual hauen edo helburua hoixe da, ez? Nola baite, pertsona edo operatzaile hauen erabaki ahalmenoi, hortan laguntza ematea. Orduan, komentatu duan bezala, lana egite deu, gu gure gorputza ez dautza duen bezala, eta guk, orkatila bihurritu deunen, min hartu deula dakigun bezala, nola baitoi makinaiak utzi, makinak autodiagnostiko iteko gaitasuna izatea. Baina aldi beren baita gu saiatze geana da, batez ere industria eta prozesu industrialetan, tailer baten lanaen aidien pertsona hoiei ez, gomendiok ematen lagundu, behaien lan karga hori gutxitzaldea. Azkenen, gure egunerokotasunen ohituta gaude reaktiboki lan aitea. Arazo bat dator, eta sua itzaltza denboa guztin. Nola pauso bat atzea eman, eta gai izan, nolabait, izango bagenu ez dela denbora makina bat, ze gertatuko etorkizunen. Horre ikuspenak itea aldea ez, gure erabakik hobeto hartu, gure lanare baita hobeto antolatu, eta nolabait lankarga hori hobetzeko. Orduan hor beti dago, pertsonan ongizatea, lan baldintzak nola hobetu, eta ja ez bakarrik enpresa lehiakorrago izateko ere baita, azkenen Euskal Herri baten gaude, eta bakigu gure enpresa gehienak diela enpresa txiki eta ertainak, orduan horre ere baita garrantzia eman, eta gero internazionalki lehiatu nahi balin badeu, nola teknologiak eta hor, on match horrek ez, nola lagunduko egun beste merkatu batea ateatzen garen gure posizionamendua hobetzen, baina gero enpresa barrun baita ere, nola gure lantaldeen horrei balio eman. Eta hor beti azkenen dago beste kontradikzio horiek, adimen artifizialak azkenen ikasteu pertsonen jarreratatikan. Orduan, normala da, oendikan auto batek bakarrik gidatzeunen, istripuk izatea, gure baita ez gehalako 100% perfektuk, eta hortatikan ikasten nahi dalako, ez? Orduan, nola ere baita entrenatu berritugun makina hauek, gure akatxoiek edo ekidin, eta kasi-kasi gu baino azkarrago izateko, edo guk euki ditzakegun emozionaltasun horiek ekidin, eta laguntzeko aldan objektibonak izaten, debaita hartze ditugun erabaki. Hori posible da? Posible da, objektiboa izatea? Ze, elikatzen dugu, eza? Sistema elikatzen dugu, gaur egun osoan ikusiko dugu, gero jardunaldi amaieran, adimen artifizialaren bitartez entzundakotik ze irakurketa egiten den, baina jatorria geu gara, geuk ematen diogu
jatekoa, nola behit esatearren. Eta geuk ematen diogu, geure aurre juzku guztiekin, gure baloretatik. Hau galdera, Azken finean, lehen Josuk esaten mogen, entrenatzen dugu guk ikasi ahal izateko, ez? Zer dan txakur bat, zer da katu bat, ez? Gaizki erakusten botzau, gaizkin goda lana, ez? Baina horbe evoluzio bat, egon da, horre lehengoko makinak adibidez ajedrezian, xakean jolasten zabienak, xakeko profesionalek erakusten zotzien, eta iritsi zen momentu bat makinak pertsona irazitzotzela, ez? Baina iritsi zen beste momentu bat, beste makina berri bat sortu zala, eta esan zotzien, ikasi zuk bakarrik. Eta 4 ordutan ikasi hauenakin, munduko txapeldun guztia irazotzen. Ez orduen, badau gaitasun bat adimen artifizialean, ez bakarrik guk entrenatzeko, baizik eta eura bakarrik ikasteko. Eta ikasketa autonomo horretan, horren posibilitate amaigabeak esango nauke, ez? Eta irudika ezinak neurri batean, ez? Josu, nola ikusten duzu? Bai, azkenean datuetan alborapenak baldin badaude gero algoritmoak ez badezu datu horietan, adibide horietan aktuatzen, eta ez badezu algoritmoa datu horiek erreproduzitu ez ditzan, bozgorai gaiu izan ez dadin aktuatzen, azkenean alborapen horiek biderkatu egiten dira. Ez orduan hor badago erronka handi bat, ez, kalitatezko datuak egon daitezen eta alborapenik gabe, ezinezkoa dena, baina hor behintzat hori landu, egu adibidez itzulpen automatikoan bagabiltza arlo horretan, da justu paper da lagundu onartu digute orain kongresu baten. Itzulpen automatiko sistemek genero alborapena saiesteko. Eta hor dago nik uste erronketako bat, ez gaina ongizatea hitz egiten ari gara, eta irisgarritasunez, sistemak dauzkaten alborapena nola ebitatu edo nola konpondu alden inean, ez? Zer gizakiok ere bauzkagu gure alborapenak, noski. Bai, nik uste dut, zuek esan duzuen moduan, ez dakigula non bukatuko dena, edo hau dabil evoluzionatzen egunero, ez da? Baina batzutan betzatzen dut bebai, telebistak eta zinemaldiak eta filmak eta liburuak askotan ipintzen dute egoera etorkizuna izango dela desastre bat eta zergatik beti pentsatzen dugu hori erronka bat gauza bat da, baina beste gauza bat da bildur eukitzea, ez da? Beti daukagu bildur, gauza berriak ateratzen direnean, berrikuntza ere etorri zenean, kanpora joateko nazioartekotzea bebai, hori zen lehenengo momentuan zeran joango gara Txinara adibidez, eta bai, beldurra auki behar dugu, baina bestalde batetik ere geure guk ipini behar dugun neurriak, baldintzak, eta guk manejatu behar dugu hori noiz arte edo noraino iritsi behar den adimen artifiziala. Ez da erreza, badakit ez dela erreza, datuen, zuk esan duzun moduan, ez da, datuen kalitatea eta hori dana, etiko gauzak bebai hor daude, baina, nik uste ez dugula beldurrik euki behar, eta gauza positiboak ikusi behar dugula, negatiboak baino gehiago. Eta bidea hortik datorrela, esan dut, edo bide horretatik kanpo gelditzea posible da, gaur egun? Ja, ez da posible izango seguruenik, ez da? Esan dut, hor badator, eta, gutxienez erabaki hartzea horretan. Hemen, aipatzen ari garenak, ez dakit, bakoitzaren buruan irudi bat edo sortzen du, ez da? Gure enpresa enpresa txiki eta ertainek, pisu handia dute. Industria herri bat gara, eta enpresa txiki eta ertainek osatzen dute gure neurri handi batean, handiak salbuespenak edo ez, baina handiak egonda ere. Hau entzuten duenean enpresa txiki edo ertain batek zer pentsatuko du? Zein ongi, baina zein urruti? Berrikuntzaren inguruan datuek erakusten digutena da hor dugula, gure lurraldean hor dugula. Eragin esparrurik handiena oraindik, enpresa ertaina eta txikiak ez direlako agian handiak bezain beste murgildu eta inbertsio handiak ere egin behar dira. Ze esan aldiegu? Nola ezakit lasaitu edo animatu edo
zuek aukeratu. Nik uste dut, lehen, jesuk esatzen, adimen artifiziala hamarkadak eramaten dugu garatzen. Osea, lehengoko aplikazioak, nire beratzen da 50 pikukoak di, ez? Azken finean, ze gertatu azkeneko urtien, demokratizatu indala, kostea jetxi delako pila bat. Elektronika softwarea, mugikorrean daukogun, inteligentzia artifizialeko aplikazioak ja badauzkagu, ez? Orduan, nire mezua izango litzake, euren merkatuan iristen dabil, seguro, edo ez dela iritsiko da, eta euren eskura egongo da. Azkenean, demokratizatzen da bien, eta adimen artifizialan esplosio hau da, kostuetan eta kapazietan sartzen dalako ja, kasi edozein katxarratxo elektronikotan, ez? Orduan, iritsiko da seguro, eta danon eskura egongo da, nik ez dauka zalantzarik. Eta nik horrezan ikun, guztiz zadoz, baina nik uste gure erronkare baita pixkat hor da hola, ez? Erakusta zein dian praktika honak, eta Euskal Herrin badaudela enpresa puntero eta liderrak diena kontan, eta hori jartza eredu bezala, ez? Azkenen duela 10 urte igual erronka zan datu faltan gendela, edo jo, ez genekila izan pasatzen gure enpresa, baina oan ja, ez? Oan ja, kasi arazoa da datu gehiegi dauzkeula, hoi filtratu behar deula, eta askotan az dakigula zein sare guzti honekin, ez? Orduan, gure lana da, enpresata jun, jendea lasaitu, leirek esan duen bezala beldurroiek endu, hau ez da makina bat zure lana itea datorrena, honek ez du lanpostua lapurtuko, bai ez diketa, lagunduko zaitu, eta zure bideo hontan eskutik handi joan zerbait da, ez? Orduan, azkenen dirua badao, Eusko Jaurlaritzatikan eta instituzioetatik hau bultzatzen zeuze da, eta nik uste orokorren enpresake baita kontuatu diela, eta gure baita bain 4.0 sartu ginen, kontuatu ginen hemen industria 4.0 revoluzio bat izan zala, bazatorrela iraultza, eta ia poliki-poliki geot enpresa gehiago ziela, kontuatzen zienak, eske, ja ez dugu hauin behar, modan daulako, ez, behar deu, ze gure bezerok eskatzen nahi dia, gure kompetentziak badauke, eta gure posizionamendua edo betzeko teknika bat izan daiteke, ez? Orduan, enpresa txiki eta ertainak ikuste dute zein dian honen alde honak, eta, gure lana da, nolabait beldurroiek entzen laguntzea, eta bidea erraztea. Ze, aipatu dudanean, enpresa txiki eta ertainak ditugula, zentzu baten eta bestean ere, bai, ze enpresa txiki eta ertainen artean ekintzailetasuna ere oso nabarmena da, eta hemen adibide argi bat daukagu, ez da? Hizkuntza bera oinarrian duen enpresa proiektutik, alako spin-off modukoa, esango genuke, hain justu ere, arlo honetan lan egiteko, alegia, neurria, tamaina ez dela dana, ez, Josu? Ez dana, eta gainera, aurrera egiteko eta esparru berrietara iristeko pasioa alin badaukazu. Gure kasuan, ez da izan zuzendaritzan erabakidan plan bat, ez? Edo lider batek buruatu zaion kontu bat, ez? Bertan, lanean, gaudenon aspirazio bat izan dut, esan den, gauza asko ditu egiteko, jakintza asko eskuratu dugu eta guazen baliatzea, ez? Eta apustua gure aldetik horrela etorri da, ez? Eta, adibide bat, ez? Ni sartu nintzanean Eluiarren, batez ere hizkuntzaren alorrean, gure fakturazioaren 80% hizkuntzarekin lotutakoa. Zeon itzulpenak, hiztegintza eta 20% izan IGG, bai? Momentu honetan, alderantzizkoa da. 80% gutxi gora beraia adimen artifizialarekin lotutako zerbitzuetan oinarrituta dago, eta 20-30 inguru lexikografiarekin eta itzulpengintzarekin lotuta, ez naiz eta, Eluiarren ikuspegia oraindik batzuentzat hor dagoen oraindik, ez? Baina ikusteko zer aldaketa eman den, ez? Eta gero nik bai aipatu nahi nuke kontu bat, eta enpresekin eta aipatuta, nik uste adimen artifizialan ere, eta, nik uste beste diskurso bat darabagula gaur, ez? Baina asko hitz egiten da, nik uste asko jardunaldi asko daude, eta baina gero egin, oraindik ez daude proiektu, nire ustez, asko, bai honek bai aipatu ditu batzu, bai ikerlan horretan puntakoa delako, baina nik uste dut oraindik asko dagoela egiteko, eta askotan nik aipatzen dut, ez? Fabrikatzailearen mentalitate hori, ez? Gipuzkoan, ez? Asko hitz egiten dena, eta marketinga falta omentzegu, ez? Nik uste arlo horretan, igual marketing gutxiago eta fabrikatzailearen mentalitate gehiago falta zegula,
enpresetara prozesu teknologia zehatz, konkretu eta egingarriak eramateko. Osea, hau konponduko dizu. Eta 20 ordutan egiten zen duena, orain ingo duzu 5 ordutan. Eta askotan ez da sekulako proiektu bat planteatu behar, baizik eta, zerbait egingarria, ze horrek ero motibatuko du beste urrats batzuk emateko. Askotan pasatzen da, enpresa txikiak sartzen dira IGG proiektu handietan, eta gero emaitzak ez dituzte ikusten, ez? Eta hor, nuztet erronka handi bat daukagula hor. A ber, ez da hori. Baina gauzatxo bat, nik ez dakit ia adimen artifiziala oso kalitate onazkoa den edo ez, baina pasadan urtean atera genuen lehenengo programa, lehenengo edizioa adimen artifizial aplikatutako programa bat, 111 proiektu aurkeztu ziren, 80 eta ia 100 proiektu onartu ziren, eta 4 milioi euro ipini ziren. Gero, egia da, ez dakit zelako proiektuak ia zelako adimen artifiziala den, edo ez, suposatzen dut hor egongo dela probet, baina, esan gure dut, enpresak badabiltze gauzak egiten, eta zentru teknologikoak atxinetik, dabiz, Aztitek programa bai daukagu, eta hor ez bakarrik dirua, baina proiektu handiak ateratzen dire, orduan, ni ez naz teknikaria eta ez dakit zein izango den hori kalitatea hori, ez da, baina nik esan behar dut, enpresak hemenen Euskadin gauzak egiten ari direla. Bai, eta holako deialdi esker, deialdi hori oso garrantzitsua izan da, hori bultzatzeko. Nik, apur bat zendutuz, azken finean, lehirak izan zen moduan, adimen artifiziala iristeko bide bat da, lehenko digitaletza behar dozu, datuak lortu behar dozu, eta gero gai izan bezala datu horri balio bat ataratzeko, ez da, prozesu horretan da, orduan, enpresa batzuk, nik uste dut urtera batzu daukagula datua jasotzen, eta oin hasi gare, kasu konkretu batzutan, balio ataratzen datu horrei, ez? Infrastruktura sortu dugu, ezagutzen dugu ja gure sistema, eta oin gabitz, balio ataratzen, ez? Orduan, prozesu horretan gaz, eta ez da zainbeste adibide, iritsi dira bukaera arte, ez? Baina, martxan eta bide horiten, enpresa asko eta asko da, ez? Egin behar da, gero fruituak jasotzen hasteko. Bukatuko dugu aipatu duzun horrekin, bide bat dago, zein da hurrengo etapa? Eskatu nahi dizuet, igerlearena egitea, irudikatzeko, nola imaginatzen duzuen adimen artifizialaren merkatua, hemendik urte batzuetara gurean. Eta, euskera irizpidea faktorea ere sartzen baldin baduzu ez zuen irudikapen horretan eskertua. Nahi duzuen bezala, baina agian Josu zurekin hasita, merkatua nola irudikatzen duzu urte batzuen buruan? Nik uste asko haziko dela merkatua. Guk behintzat aurreikuspen horiek dauzkagu, eta postuare horregati da. Eta bai ikusten dut, lehen aipatu hizkuntza eredu neuronalen inguruko ikerketan jarraitu beharra, konmutazio ahalmen gutxiagorekin, efizienteagoak izan daitezen, eta nik uste hizkuntzen prozesamendua eta datu analitiken arteko kombinazioak potentziala handia duela, eta baita ere arrazonamenduan ere aurrera pausoak ematen badira, nik uste hor beste iraultza txiki bat emango dela. Leire, zurea? Nik niretzat, gauza bat esan behar badot da, erronka daukagun mundu hontan da zelan konpartitu datuak. Guk ikusten dugu enpresa asko eta gu administrazioetan ere datu pilo bat dauzkagu, eta hori konpartitzen badugu eta hobeto lan egiten badugu erakunde edo organizazio elkarrekin, aurreratu eta hobeto joango direz gauzak, baina, klaro, ez da hain erreza datua konpartitzea, hor enpresak daukate bildurra, zelan emango dizut nik zuri nire datuak edo bezero bateri eta hori, eta gu administrazio moduan zer esan osasun sailan edo osasun arloan adibidez, nik uste dut erronka handi bat dagoela, baina, lortzen badugu aprobet hor atzetik edo hor atzean
ez dakit legeak edo aprubetorik kudeatu, nik uste dut hor aurrera pauso handia emango dugula. Gizarte eztabaida sendo eta potentea dator, hain zuzen ere, galdera berriak egin behar dizkiogulako gure buruari ezinbestean mundu aldatu da eta erantzun zarrekin eskara urruti joango. Irati, nola irudikatzen duzuzuk? Nola irudikatzen duzuzuek? Bai, esaten eginen azkenen merkatua hor dao, enpresa kontuatu dia behar dala, datun pribatutasuna bai, badaia, beldur bat daukeuna, baina azkenen lehen zaintzan komentatzen genuna denak interkonektuta gaudetenak elkarren beharroi daukegu, orduan nola aprobetxatu datu horieke baita elkarren gandik ikasi eta denon ekosistema bat sortu eta elkarrekin aurrea juteko, ez? Baina azkenen ikuste hor badaudela alineatu dien astropia bat, ikerketa zentrok daude, eta unibertsitateetatik baita badatorra hau, ez? Osea, nik ez daukatela hain urruti, badia teknologiak, badia gauza guri erakutsi dizkigutenak, orduan azkenen ja errealitate bat da, ja ez da etorkizuna eta ja ez da biharringo deun zeuze. Ja da gaurkotasun bat, eta honekin zein nahi deun, eta poliki-poliki bidea sortzen datza, ez? Osea, ez ditugu fruituak bihar ikusiko, baino aurrea biratze balin badeu eta peluzeko planak ite balin baitugu, azkenen jakin honek onura gehiago dakartzala, baina teknologia guztik bezala azkenen gure gain daola erantzukizuna eta nola erabili nahi diteun eta ze helburukin. Etorkizuna prestatzen hasteko momenturik onena gaur da, ez? Eta dudik ez, eta atzo agian hobeto. Zure azkenak? Nik uste dut, iraultza teknologiko guztiak ondien moduan, hasiera magia moduan ikusten dugu, mugikorra, internet, ondala markada batzuk, inork ezan pentsauko gaur gazen moduan egongo ginela, ez? Eta gero, normaltasunan sartzen da, ez? Gaur egun etxea joan da, Alexakin berbaiten dugu, eta batzuan eztabaidaketan egiten dugu, ez dut eskatu hori, beste gauzat eskatu dutzut, ez? Orduan, nik uste dut, bi hildo moduan, ez? Alde batetik, pertsonek daukogun gaitasunak, makinak iristen dabitz, ez baldin badituzte ja lortu, bai? Berbaiterakoan, interakzioak eukiterakoan, erabakiak hartzerakoan, eta gero beste erronka bat askoz be handiagoa eta askoz be, errespetu handiagoa ematen dagoena, ez? Pertsonak gaiteko ez garen gauzak itzen dabitz be bai. Gaur egun, sistema finanziarioan hartzen dien erabakiak makinak hartzen dituzte. Pertsonek ez dugu kontrolatzen sistema finanziarioa, ez? Sistema daukeia gaitasun bat guk kudeatzeko gai ez garen sistema komplexuak euraiak kudeatzen dituzte, eta euren eskutan izten gabitz, ez? Eta etorkizunean gero eta gehiago, trafiko aereoa, egongo dira sistema hain komplexuak pertsonak ez ditugunak ulertuko. Eta egongo dira euneko makinen eskutan, ez? Hor dago erronka, eta hor dago zelan nola iritsiko garen hori normaltasuna sartzera guk ez dugun kontrolatzen zerbaiten menpe egotea. Eta hori gaur egun bada eta tendentzia hori areagotzera doia, ez? Horrekin itxi behar dugu, agian datorren urteko gaia jarrita uzten dugu, ez da? Hurrengo azokaz, honen inguruan, zalantzari gabe zer pentsatu asko dago zer egitea, zalantzarik ezala, eta bidea egiten jarraitu behar dugu, eta datozen kontradizio horiek ere bai, kudeatu eta hausnartu, ziur naiz, denok asko ikasi dugula, adimen artifizialaren inguruan, oraintxe ikusiko ditugu berehala jendeak ematen dizkigun hitz gako horiek, mentiren bitartez hortxe sartuta, zerbait, nolabait laburtu beharko bagenu da, bidea ez dela gaur hasi, bidea lehenagotik egiten ari garela eta horixe izango dela aurrerantzean ere. Eskuz esku egiteko aukera badago, hemen ekosistema hitza asko aipatu da, eta baita ere hizkuntzaren beraren kudeaketan. Beraz, bide horretan aurrera egiten jarraituko dugu. Mila esker, oparitu diguzuen solasaldi honegatik. Eskerrik asko.